Euskeran ere komunikazio tresna da, bai lanean eta baita gainerako bizitzako esparruetan ere, eta beraz horrela bizidet nahiz eta batzuetan egia den militantzia puntxo bat oraindik badaukagula, normalizatu ez denaren seinale, baina hortxe bi horien artean ibiltzen naiz beti. Euskaratik bizi dut, hori bai da nire ofizioa, baina baita ere afizioa eta bizitzeko modu bat. Hain zuzen ere euskalduna naiz, orduan euskaraz bizitzea beste modurik ez dut ikusten, ezta? Familian, launekin eta lan ere arlo honetan lan egiten dut, eta beraz, bete-betean ere eguna bete-betean euskaraz da. Ez dut beste modurik ikusten ere, beste hizkuntzetan ere bizi dut, baina nagusikin ere hizkuntza euskara da. Bueno, duela gutxi antropologo kataluniar batek lan bat argitaratu du inuitei buruz. Inuitek izaten omen dute hizkuntza dela erabilia zorrozten den erraminta bakarra. Nik aztarria naiz eta orduan euskarak asko arduratzen hau, eta ez bakarrik profesionalki. Hor esan dedan bezala, aurkezpenean barrena mugitzen dizkidalako. Orduan bizi dut euskara hori, intensidadez.